Kaixo, zer moduz zaudete? Disgusta pasatzen, baina orain jentxufatuko digu honek energia eta aurrera. Bai, asteko korra izan da. Duda dut, Larlin hori ez dute zen abeslaria. Bigarrena! 74.000 eurotik gora joko dan, zuzena da. Eta gainera antxoren zun behar. Homero, poeta klasikoa, oso ondo. Ed Simpson, hau beste bat. Ez esan hori usueren aurrien. Latinoamerikan, Homero, ara izena zuen pertsonaiak eta, ondo daki usuek, zen izen dut usue, animo. Abestia dio, tan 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 ta tan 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 ta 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 tan. Ta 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 tan ta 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 tan. The Simpson. Animo hau behar dituzue? Bai. Orduan esango dugu. Bai. Ru! Hori da, beti aurrera. Bai, egin. Antxon, jakingo duzuen bezala aktore oso ona da. Horregatik hasi naiz tarteka, baina aktore lanak eta egiten. Baldintza bakarra, ez dut onartzen edo ez dut hartzen nire sentitzen ez dudan pertsonairik. Duela gutxi esaterako esantzia den Antxon, nahi dugu horrela aktore egingo bazenu, pertsonaia da langile bat eta nik ez. Baina ez dut esan zertan egiten duela da nik. Aktore lanetan ondo, Langileren egiten ez, baina tristeren Hori bai, egiten ondo, Bai, txisteekin bereziki. Sora luze. Hortxe zuloan, ala dago, objektiboki, zulo tarte batean. Gure lehiakideak ere oso aktore onak dira. Tenisa. Aritzarete? Anaia bai. Bai, Eta oiu arraroak. Xavier, hemendik. Laguna saltoka. Kale gira. Eda. Oia. Ondo paperean sartuta, Irabazlearen paperan nahi genuke. Ikusten, denon artean antzerki eskola bat sor dezakegu. Zaten ziaten klasean, zuetzara ezer izango eta. Begira horai, begira hortxe 1.000 euroa. Bueno, listo, honekin bagoaz, aste honetan presa pitin bat baitugu. Berandu iristen ez tokitera. Bueno, lasai, iritsiko zara.